Lehenengo puntue ustaileko akti aprobeti, danak agoz ezta? Bai. Bigarren... De todas formas, audio oso sartu zuten da, Ez da ulertzen? Ulertu bai, oso bajo edo, bueno, sin más, orako, igual... Jarri erdizen... Vale. Inezera hori. Bigarren puntue, alkatetza dekretuek, 74 ikusi zuez, dudaren bateko zuez. Bai, nik lehenago, dekretue, ez da kredituena eta ramalanak, erderaz bakarri dauz. El expediente de modificación de crédito, bai, izkerderaz etxen da, sin más. Dokumento guztizek euskera dute jardien, Osa, aldez aurretik, eta utxien egon ezkero euskeraz izatik, ez erderaz. Bai, hori horrengo, kredituen aldaketako puntu egin ezu, no? Ez da jakin. Alkatetza dekretu eta... Bale, barkatu. Bale. Eta, alkatetza dekretuena, baina zalantza batzuk. Karabana, non dauz, emego iku egin dauzenak? Batzuk izen atzien hori da Malbeondo, ez da? Malbeondo zela hori en forma de buda buena. Bai. Bale, eta... Bueno, eta gero dau, beste furgoneta bat bai, hemen asperako sarreran, dago zepo bategaz, hainbeste... Bai, hori jadara maia. Eta hori da beste bat. Orduan zer itzen da, karta bat bota, 15 eguneko epiemon erantzun eitzeko edo mobitzeko edo zer dan, eta horrek bien espada mobitzen, se lleva como residuo... Yo por curiosidad de saber qué se hace. Bai, bueno, ¿Qué se hace? No sé, ¿cuál es? ¿Ahí que se les sanciona? ¿Cuál es el siguiente paso? Les instas a retirarla y si no retiran en un plazo X, el ayuntamiento retira y le repercute el coste de haber... Eso es lo último. Eso es al final, de haber movido, claro. Pues se le puede mandar igual a otra si no retiran en ese plazo. Y si aún así no retiran, pues el ayuntamiento se carga y se le repercute el coste que ha sido para el ayuntamiento en la retirada. Se ganará no ikusten están todos domiciliados o lo que sea fuera del pueblo, o de San Bermeo, Bernica, Campo, Caravana Ties, ahí. Bai. Eta, dokumento egin dugu, hori que se va a gestionar como residuos, al desguace. Al desguace, hori izan alderi. Bai. Eta horiek ez da berantzun. Bueno, ez dakitxe, horrendik ez. Pasan aztien bota da. Osa, teorian, legiek esaten dena da, hilabete baino gehiago ezin dela egon, udal parkin baten, kotxe bat. Baina, hori ez bakarrik, jartzen dugu, en signos de abandono, que no se ha movido, no es solamente que ha aparcado un mes. Cosas evidentes como estas, que llevan 3 años, que están abandonadísimas, pues... Acumulación de suciedad, que son claros signos de abandono, denpori da ya bertan. Que no puedes ni limpiar, es que es un richo, ¿ves? Bai. Euskal daude rurlotak eta uste. Eta autobusek eta... Erabiltzen duzu udan bakarrik eta... Eta gero, zun badekuzuz lekuek izteko autokaravana parkinek dauz, ordaindu indizut. Askok igual ez ordaintzeko hori, izten da beze, datoen murdera arte, hor dauz. Bere gara izan Altamireko tenis pistetako parkinek asko. Bai, orain ez da ikusten. Josu eta bizi dizelekuen batzar batera jokatzen. Eta horre bai egon diezen. Horra behunaz. Eta behitzu du noena dizen. Eta bat da hor laban bizi den eneska bat zelan dugu izena. Handa oso jan eta iztebi dauz hor. Bai. Itzi. Eta, klaro, ezagun edizelez, horri zer entzatie lehenengo deitzu. Eta itxik esan dozku hori zen zala beran zenarrena. Horre separata duzela eta ontsu da infarto bategaz edo hil zala bera. Pues que no sé qué hacer con ello, ya me voy a hacer cargo eta kenduko eta bueno, bera prestatu da hori kentzeko hori. Eta besti da Altamirako mutil batena. Ez da izan dugu atxirika da, edo atxirika ez? Sevillan. Bai. Eta are gazoin ustotin berba, bai, esango txat, han izin duela okin. Aparka bai, baina movidu enbi duela. Así que está más de un mes que no puede tener. Como aparcamiento privado hori da. Edo, eso, hainbeste leku da, hainbeste lekuten. Neguen, ez duzun erabiltzen, eruteko, hainbeste lekuten dago. Bai. Bai,
Gero ikusi dut, jinasi zuen, Marcelan hori kontratu prorrogaten dela, ulertzaten abitzik hau da azken prorrogia, datorno. Ez, da urte bat, gehi bat ez esan. Eta hau da bigarrena prorrogaten dela. Ez, lehenengo. 2024 izan zan. Egiaz lizitamen duen. Ez. Ez esan lehenko biderriz. 2023an lizita egin duen bakarrik urte baterako proba moduen. Ez da, Luzia urte batak... 2022. Eta zenan prorroga bat, esan zan? Bai, esan hori 2022 eta gero prorroga bat 2023. 2024 bostabe lizitatu da, eta esan da 1 más 1 más 1. Vale. Eta gero liburutegiko postu urten dela, eta ja relación de candidatos eta dagoela, zenbat aurkeztu dira? 40 zenbat? 40 marra ez dira? Ez dira heldu 40 marra, 40 y tantos. 42. Horreko nartu edo zena, no? Danak onartu dira zen, bai. Gehien da, zerren izenak eta ez, bai. Bueno, ez da, behin-behinekoa da, Ez da behin definitiboa da. Zerrendie. Aprobado. Sí. Será provisional, tienen 10 días para... Sí, es provisional todavía. Y luego ya sale el definitivo. Vale, definitivo y nombramiento del tribunal. Eso es. Vale, eta autobusena ikusi dut ja dekretuen, multideia sartengo da, bai, ikusi dut espedientik ipintzen dagoela, que es susceptible, ¿no? De multa, de nosotros, hori be tramiteiko da, ja, zuzenin, ez da? Bai, bueno, ez dakit zela jungo dan, hori galderrek gestionatu dugu, hori ez dakit sartu batxoia hori, edo zelan jungo dan, hori galderregaz emiko da berba, ia zelan bera preparaban dekretue eta bidaliako. Vale, hori galdetzen batzazue, galderri, komenta, jakin Zer gaiza dekretuen buruz? Zebez? Barandile dauena aldatuteko abinan zer da? Kokoterune leko eske nik zenbakitzeka zenai... Balkoiek. Balkoieti ez. Bai, barandile da kaso, balkoieti ez. La comunidad de propietarios en licencia. Zenbakitze dakar, bai. Modificación de barandillas. Barandilla opone, bai. Ok. Urrengo puntue, kredituek aldatzeko espedientiez, azpigarrena, hortaulan ikusi zuez, zertarako hartu dan dirue remanentetik, ez da, lau gauzetarako ramalantzako, ramala hitzeko ordaindu bidizen espropiazioantzako, landa bidiek reparetako, eta aporen lehenengo ordainketie bebai ordaintzeko, seguramente ja ongo urtien egin biherri izena da. Sin más, orduen kredituek aldatzeko espedientien aldeko botoak. Vale, danak ados, orduen laugarren puntue da boletinien egon dire la lista de bienes afectados, ezta? Augustuen ziren. Ez da egon alegazin hori, eta untxe esa lista se eleva a pública. Eta inbidire lau gauza, akordu honetan. Declarar definitiva esa lista de bienes afectados, bueno, bienes intitulares. Bigarrena, declarar la necesidad de ocupación, sin más, esatire, en plan, es una formalidad de la ley de expropiación, vaya, ahora necesito ya esos terrenos, una vez que son, que se ha elevado a definitiva la lista de bienes. Eta hirugarren gauzie, konbenizioak firmeko dizenez, Javiekaz va a facultar al alcalde para la firma de convenios. Orduen, akordu honegaz, hiru gauza horrek, akordetan dira. Orduen, laugarren puntuen aldeko botoak,
Bai. Danak ados, bale. Eta, bosgarren puntue, galdezki, ez dago zeuskez. Gure partetik, Idoia, komentau, zuri. Gure poco badakizue, bitxu gaur presentaten da Donostin zinemaldizen popel pelikulia guzturikoa. Gaur gabaz da, behatzieketara honetan, eta guri askoen, de momento, para ez, eure duzela ze lekue, baina gu juteko Bilbon presentaten da azaroan lauen sala bebekan. Nik hori izuek mareazten duzuen berbaintzedeko. Eta nik esan dadekot, lau jungo gara izela, baina dau, gonbidapena udaletxe guztizeri. Euren artetik eta gaur ganera oierregazen berba Donostin dago, egon da komuna moto, baina zu laureko prestatuz, nik gu laurok mareazten hau eta gabixenok hemen taldekuek bai. Baina, klaro, gaur esan doztie, aitorri izan zat, proposta doztie udaletxe guztizeri invitazinu da, bera. Gudoten aldiakin da, deitzeko, esateko, mazarrera eta gu pres gauzen danok bertara juteko. Da, martitzen bat da, atzaldeko zazpietan sala BBK Bilbon. Bai, zema. Azaron lau. Martitzen bat. Bai. Azaron lau, atzaldeko zazpietan. Eta gonbidapena da, Busturiko udalaritzi osorik, osea, lantak eusi, orden esanen bidugu, gu hendik izan dara deko guz batzuk, baina, dena dalez, sarrerak edo hartzeko eta da hortik ja urteten dugu, ja zinemaldi, ja zine guztizetara, areto guztizetara ja hortik aurrera. Baina, gu dugu, lehenko gau jutie, gau gotie, eta, orduan zuek esan zemat, gu nilauk esan da dekotatzen, baina, amenezko beratxe gara, bitxienez, osea, zeuke, esaten doztuzuna, nik botakotzat bizare... Hago duzue hainbetarien, hainbetarien, ze esan duzue, jakinze, gaur behi agonda esaten, ze gaur biten du telebistan, goiziko behatzetak Baina zabaldu de bai. Eta berak esan deu, Bilbon presentatzen dugu hien azaroan lauen, da gero ja areto guztizetara doa, eta... Egin bat da sarrera bortzeko. Eta, grau. Adibidez gu eskarra juen, zetxik eta Donosti petata honda. Ez que esan dozko, guk izetzeko... Konke baia Unai eta konke baia Anton, eso mismo. Porque no hay más... Entre familiares, esto, amigos, Da esan dozko, zuek lauen etorri zari, eta holan gehatu ginen gu, lauen juteko gu, Bilbora, eta gu, Donostire. Eta holan gehatu ginen, baina, oin esan dozko... Claro, goizien egin joten haber, eurekaz, eidergaz eta... Taldeko akon bierrien, udal moduen invita dozko edan. Pero tiene que ser rápido porque... Sí, lo antes posible, porque ya quieren ir cerrando, o sea, ya inventan inen... Zuzenan zuri esan ditxu... Bai, niri bota. Bai? Bueno, niri zite marta zuen, osea, gu... Azaroan lau. Atzaldeko zazpiretan. Bai, Gran Bian da sala bebekan. Hortze da presentazio ofiziala. Hombre, gaur da, todo Donostien, baina, berane hori da. Horixe guzen dute dan hori izan, eta bota iztazu denok, dibizare etxi edo. A ver, si queréis pensaros o mirar en casa a la mujer o esto, mirad. No se eskari baiatan, ja eskanen guizen dute. Igual Bilbon bertan egongo zara, ja dan eratzen zara, bota iztazu, enbetarinen, okei, eta... Listo. Listo gauz danok, ez da? Konto zuen bai keri? Nomiten zuen bai? Beitu bidot. Bueno, es mira, único que me quedas. Orduna de autobusi minbidu. Lucía, ¿tú igual también o qué? Ni más, Lucía. Pues igual. Hombre, pues hija, no sé, ayuntamiento de ustedes al final, la secretaria también igual no o qué. También pintamos algo. Venga. Que sí, Cari, que yo también. O sea, me falta solamente más información, ¿vale, Cari? Yo mañana les mando, bueno, hoy no lo voy a mandar porque están con una moto ya. No, y mañana tampoco. Y mañana tampoco. Vale. Listo, orduan ez da? Vale. Bueno, eta hori jakin dizuen, Madrilera guzela. Bai. Amairu azaroan, Busturiko esposizio eraten dugu, Euskal Etxeana. Bai, aurrera. Hori badakizu, bai, hor dago ez Bai, listo. oso ondo, baina lauen, danok, osea, herritak lauen. Vale. Me confirmas, Cari? Vale. Venga, listo, oso ondo.